Gernikako Bakearen Museoak errekorra burutu dau uda honetan. Urtarrietik abuztura arte, 52.993 pertsonek bizitau dabe Gernika Lumoko Bakearen Museoa. Bizitari gehiago izan dira, 4% egon baita, eta azken 4 urtetako bizitarien kopuruak gainditu dauz. Diru sarrerek be gora egin dabe, 13,37 urren ez urren. Nabarmentzekoak dira, abuztuko 12.000 bizitariak eta baita jorraileko 9.200 pertsona baino gehiago izan direla. Beste hilabetetan horrelango emoitzak izan dauz Gernikako Bakearen Museoak. Urtarrilean 381, Zezeilean 2.726, Martian 5.159, Maiatzean 8.523, Bagilean 6.969 eta Garagarrilean 7.901. Estatuko bizitarien 34,15 igo dirala adierazi dabe Bakearen Museotik. Honek Espainiako puntu ezberdinetatik etorri dirala esanez, Frantziatik barriz 34,83 izan dirala esan dabe, eta bestalde, Europarrak orotarra 46,4 izan dira, erdiak baino gehiago. Amerikarrak 7,4 eta asiarrak 1,3. Hilabetei dagokionez, iaz baino pertsona gehiago hurbildu dira urtarrilean, jorrailean, bagilean, garagarrilean eta abuztuan. Zezeila, Martia eta Maiatzean, igaz baino pertsona gitxiago egon dira orain arte Bakearen Museoan.